Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko etortzeagatik, justu aurreko hilabetean hasiera eman genion ziklo berri honi, zine eta literatura, Marguerite Duras izenekoa. Iruditzen zaigu Tabakaleraren ezaugarrietako bat dala disziplinen arteko gurtzak eta hau ez. Eta iruditzen zitzaigun interesgarria zala zinean ere pixka bat hori azpimarratzea edo horrekin lotutako saio ezberdinak antolatzea. Eta aurreko saioa Miren Agurmeabek aurkeztu zuen, eta gaur gure gonbidatua Arkaitz Kano da. Eskerrik asko, Arkaitz. Eskerrik asko zuei. Eskatuko dizuet txalobero bat eta bera uzten dut zuekin. Eskerrik asko. Bueno, arratsalde on denoi. Aurrekoan behar bada zuetakoren bat izan zen Miren Agurren aurkezpenean eta oso aurkezpen mamitsu eta zabala eman zuen, egin zuen testu inguru oso on bat eman zuen Marguerite Durasi buruz. Beraz, ni gaur libreago sentituko naiz bere idazketak eta bere zinearekin zeukan harremanaz eta hitz egiteko. Eta, bueno, ikus nere ikuspuntu pertsonalago bat emango dut. Durasek zioen idazten dugula jakiteko zer idatziko genukeen baldin eta idatziko bagenu. Hori da, zinemara ekarriz esan genezake zinea egiten dugula jakiteko zer filmatuko genuken, baldin eta filmatuko bagenu. Baina, bada hor, egia da, bai ez da benontan, badagoela zerbait oso muturrekoa. Esan nahi du, bere definizioren arabera, gaur egun egiten den literaturaren eta zinaren 1980ak kanpo geratuko litzatekeela. Ez delako egiten zer idatziko genuken jakiteko edo zer filmatuko genuken jakiteko, baizik eta planifikatutakoa burutzeko, ez? Ba, hor, bada, literaturari eta zinari heltzeko modu radikalago bat dezaiegun horrela. Baina bada gehiago ere, ze Durasen kasuan esan daiteke berak idazten zuela jakiteko zer filmatuko zukeen eta filmatzen zuela jakiteko zer idatziko zukeen. Hain txirikordatuak daude bi generoak bere kasuan, ez? Idazketa zinematografiko bat egiten zuela esaten badugu, ez da frantsesek daukaten joera horregatik bakarrik esateko filmak idatzi egiten direla. Baizik eta Durasek benetan idazten zituen filmak, eta idazketa zinematografiko hori modu literario batean lantzen zuen, modu nahiko muturreko batean. Beraz, ez gara ari filmak egiteaz ari gara, lehen ez genekien eta egin ahala ikasiko dugun zerbaiten bilaketaz. Ez da zinegile edo idazle ofizioa hemen garrantzitsuena, baizik eta gugeroni harritu edo mindu edo postuko gaituen zerbaiten bilaketa. Beraz, idazten badugu jakiteko zer idatziko genuken eta filmatzen badugu jakiteko zer filmatuko genuken, hemen daukagu Durasek filmaketa egiteko zeukan txirikorda horren adibidea. Badakigu oro har zinema konbentzionalean gidoia dela bere autosuntzipenera kondenatutako bitarteko bat, ez? Zineman garrantzitsuagoa da horizontea edo Barikok esaten zuen garrantzitsuagoa da ongi irensten duen listua irensten dakien aktore bat, garrantzitsuagoa da gidoia baino. Osea, aktore batek esaten duena baino garrantzitsuagoa da edukitze aktore bat janaria irensten dakiena, eta egia da. Baina egia da, aktoren ahotsaren inflexioa garrantzitsuago den arren, esaten duena baino, ia beti. Eta hori da, gu, idazleon, edo literaturatik zinemara hurbildu garen on desesperaziorako. Ez gu, paperaren edo hitzaren fededuna garelako. Aurrela izanik, ez da gertatzen Durasen eskolakoak diren zinegileen kasuan. Durasen filmak ikusten dituenak, pentsalezake ea, kontatzen zaigun guztia ez ote den pertinenteagoa idatziz. Esaten dugu askotan, zergatik egin du Durasek film bat honekin. Ez ote zuen hobe liburu bat idatzi eta guk liburu hori irakurri eta izatez egiten zuen, eta bere gidoiak irakurtzen ziren, eta askotan ez dakigu zer zen lehenago gidoia ala filma. Ala gidoia idatzi zuen filmatua izateko, ala filma egin zuen, gero irakurria izan zedin. Baina egia da, pertinentzia hori, ez? Tau da galdera bat usten dudana gero gaur egingo ez dugun kolokiorako, eta da, antzeslan batean emango bagenu gaur ikusiko dugun testu hau, elitzateke efektiboagoa,
Bai, ez, zergatik. Zer ematen digu pelikula honek, gaur Claire Simonen pelikula honek, zer ematen digu, ez ligukena emango baldin eta testu bera antzesle batek esango balu, galdetzen dizuet eta ez daukat erantzunik. Orduan, esan ere, hori ez dugu esan oraindik, gaur ikusiko dugun filma, eta kitzuen bezala, ez da Durasek berak egina, baina bai neurri batean esango nuke Durasek egingo zukeen moduan egindako filma dela, ez, Claire Simonen hau. Hemen Jan Andrea daukagu, Durasen maitale, bikote, konplize izandakoa eta haren konfesio luze bat da gidoiaren funtsa. Gidoi literarioa, inondik ere, arretaz jarraitzea merezi duen testu konfesional mamitsu bat, kontraesankorra bezain zintzoa, eta liluraren eta baita ere izuaren, beldurraren ertzetik idatzia, hau da, amildegitik, hau da, leku interesgarri batetik idatzia. Claudio Magrisek esaten zuen idaztea badela hainbatean bizitza iragan bihurtzeko teknika bat. Ez? Idazten dugunean egiten duguna da, bizitza iragan bilakatu. Eta beraz, iragan bilakatzen dugunean bizitza, egiten dugu bizitza eraldatu, hala beharrez. Durasek modu gordinean idatzita utzi zuena gure eginez, hau da, bere esaldirik ezagunenetako bat, esaten duenean, goizegi izan zen berandu nire bizitzan. Nork ez du hori sentitu inoiz, goizegi izan dela, ja, berandu gure bizitzan. Nolabait bere filmek eta literaturak badute horren kutsua. Berandutze horren edo, berandutzearen kontzientzia horren kontrako borroka heroiko bezain ezinezkoa dira. Heroiko izan nahian baikara eroriko. Usten badia zue bizkate bertsolari izaten unetxo batez. Gaurko filmean, esan dugunez, bi idazle ditugu, beraz, gutxienez bi. Bat da Duras, idazle ausentea, eta bestea Jan Andrea lekukotza ematen duena, eta kasik, hirugarren bat, lekukotza hori jasotzen duen kazetaria ikusiko duzuen, ez? Kazetari honek apenas dauka testurik, baina badauka oso esaten zaiona eskutxa atenta, ez? Eta badauka, ikusten da, zinemaren historiareko entzulerik solventeenetako bat dela, esatera, ausartuko naiz, gero esango didazuen, gero egingo ez dugun kolokio horretan. Duras apenas da azaltzen, baina etengabe dago hor, haren zantzua, vibrazioa, etxea habitatzen duen mamua, espektro biziduna, mehatxu, etengabea. Zinema frantsesean zenbaezinak dira idazlei buruzko filmak. Ez dakit, hemen bazaudete pentsatzen dut idazlei buruzko filmak gustatzen zaizkizuelako dela, zenbaitek gorrotatzen dituzte edo pedantetzat jo batzuetan badira. Baina frantsesei batzuetan ongi ateratzen zaizkie idazlei buruzko pelikulak edo literatura zentrala den pelikula horiek, ez? Eta urtero zinemaldian egoten da bat. Urtero badago gure zinemaldian Donostian film bat nun idazle bat den protagonista. Eta hau dira benetako idazleak. Benetako idazleak dira bi etxe dituztenak, Udakoa eta Negukoa. Eta Udako neguan idazten dute, eta sagarrondo edo mahastietan pean ardoa edaten dute, Malbec ardoa normalean. Eta bere denbora guztia kontsakratzen diote idazteari. Eta gero, jakina, amaitasunari buruzko oso ondorio eta bizitzari buruzko ondorio mamitsuetara iristen dira denbora guztia daukatelako literaturari eskaintzeko. Eta Parisera badoaz, aurkestera beraien liburu arrakastatxuaz. Hori da, arketipo frantses bat, niri garbi esan da sortzen didana, dein diazaiazue esnop, inbidia insanoa. Batez ere bi etxe dituztelako idazle frantsesek, ez esan dezadan. Durasen filmak ez dira inoiz ikusteko erosoak, esan dezagun, ez? Muturreko estrategia narratiboak erabiltzen dituzte. Diskurtsoa, esaten dutena, zentrala da. Esaldien eta ideien errepikapena obsesiboa da. Frantses hizkuntzari oso lotua da filmen erritmoa. Eta esan liteke ez bakarrik lengoaia literario zinematografikoak, baizik eta frantses hizkuntzak berak eta bere tradizioak ahalmentzen diotela narratzaileari ondorio batzuetara iristera eta beste hizkuntza batean beste ondorio batzuetara iritsiko zirela behar bada. Ez dakit hau oso ondo azaltzen, baina senak esaten dit horrela dela. Eta baita ere pena ematen dit euskaldun bezala guk ez izatea gure hizkuntzarengan fede hori, ez? Ondorio batzuetara iristeko baita euskaratik abiatuta ere, beste batzuk frantsesetik abiatuta iristen diren bezala. Durasek maitasuna erauzpen eta austura batetik aztertzen du sarri. Testu inguru gehiegirik gabe,
obsesio izaera sarri toksiko batetik haren argilunak erakutsiz, azalpen bila, maitasuna edo pasioa utxean enbasatutako zerbait baliz bezala irudikatuz eta disekzionatuz protagonisten elkarrizketen bidez. Kasu honetan modu sosegatu batean, esan dezagun, ze bere maitale izandako, Durasen maitale izandako Jan Andreak, Durasen gandik ikasitakoa exekutatzen du nolabait, hemen testu hau idazten duenean. Eta Durasekin zuen harremana berak disekzionatzen du oraingoan. Eta berdin egingo du Claire Simonek, Durasek filmatuko zukeen tankeran filmatzen duelarik gaur ikusiko dugun pelikula. Margarit Durasek Ekrir liburuan esaten zuen, iristen da une bat bizitzan, eta uste dut une hori erabakigarria dela, ezin diozuna ies egin dena zalantzan jartzeari. Zure ezkon bizitza, zure lagunak, bereziki zure bikotekidearen lagunak, dena jartzen duzu zalantzan. Horre guztiak basati bihurtzen du idazketa. Bizitzaren aurretikoa den eremu basa batean topatzen duzu zeure burua. Eta eremu hori ezaguna zaigu, oianeko eremua delako, basoetako eremua, denbora bezain zaharra. Guztiari diogun beldurra, bizitzarekiko hain ezberdina den beldur hori, eta aldi berean, bizitzatik bereizi ezina. Krudela bihurtzen zara orduan. Ezin duzu idatzi gorputzaren indarri gabe. Idazketari aurre egiteko norbera baino indartsuagoa izan beharra dago. Baita norberak idazten duena baino indartsuagoa ere. Ez da soilik idazketa kontua, ez. Dira baita ere gauez oihu egiten duten piztien uluak, zakurrenak, gudenonak, zuenak eta nireak. Arrunkeria da, arrunkeria masifikatua, etxigarria, gizartearen arrunkeria. Eta mina, beti. Horrela dela uste dut. Mina eta suntxipena. Hoie dira Durasen gai nagusietako bi, bere liburuen izenburuetan ere ez du disimulatzen. Detroir ditel filma, demagun edo La Douleur film, pelikula, barkatu, liburua. Hori, nire liburu kutxuna, La Douleur, mina. Lilura handia eragin zigune Alain Resneren Hiroshima Mon Amour filmak bere garaian, eta haren gidoiak, Durasek idatzitako gidoiak. Nik dena ikusi dut Hiroshiman, esaten du maitaletako batek, eta besteak erantzuten dio, zuk ez duzu deus ikusi Hiroshiman. Zenbat aldiz ez ote dugu gogoratu elkarrizketa zati hori. Maitaleak daude, baina bere garai bateko beste maitaleengan daukate burua. Maitale batekin bizi eta ikasitakoa derrigor ez honentzat baizik urrengo maitalearentzako altxor bat izango bailitzan. Altxor bat edo zama bat edo bedeinkazio bat edo kondena bat edo guztia aldi berean. Zenbat aldiz ezote dugu gogoratu elkarrizketa hori. Nik dena ikusi dut Hiroshiman, ez zuk ez duzu deus ikusi Hiroshiman. Kontua da zertaz ari garen Hiroshima ari garenean, kontziliazio ezinezkoaz, eternalaz, beti irauten duen horretaz. Pelikula hau Nobel bageko lantza tar daiteke jakina, baina ari narratibo simplea duela, uste genuen orduan, baina orduan ez genituen ezagutzen Durasen filmak. Ze benetan Durasek egiten dituen filmen ondoan Resneren hori apainagoa da. Ez objektuek hitz egiten dute, eta Durasek nahi zuen pertsonek hitz egitea, eta ezain beste objektuek, horregatik bereak dira lehorragoak, gordinagoak. Durasen filmak ez dira inolaz ere utxalak, baina badira utxuneen filmak, utxarteen filmak. Hitzari arreta jar diezaiogun, erregutu bakarrik ez agindu egiten digute. Durasen mintzamoldea sarri zinematografikoki eta literarioki da sadikoa. Agata eta irakurketa mugagabeak filmean, demagun, beltzaren gainean ematen dizkigu ofeko ahotsak tarte luzeetan,
eta duraz ausartzen da zinegile konbentzionalak modu homeopatikoan gero egingo dituzten esperimentuak bera modu radikalean egitera. Osea, beti dago zinegile bat edo idazle bat egiten dituenak esperimentuak muturrekoak, gero beste idazleak edo beste zinegile komertzialagoak diezaiegun horrela, etor daitezen egitera gauza bera, baina modu rebajatua edo urardotuago batean, ez? Eta horregatik bere pelikulak dira ikusten ez deserosoak edo zailak. Baina gero, atzeti datoz beste idazle batzuk, atzeti datoz beste zinegile batzuk, modu amableago batean bere esperimentu horiek egingo dituztenak. Hau da egia, onean daudenean ere, ofean daudela dirudite bere pertsonaia iztunek. Eta hitz jokoa bazait, inoiz ez daude bere onenean. Gainera, hieratiko joerakoak dira. Eta hieratismoaren ondorioz ere zer lortzen du testua nagusitzen zaiot kontestuari. Zineman ohikoa denaren kontra, non gehienetan kontestua den garrantzitsuagoa testua baino. Ikusle ernea hieratiko pertsonaien hieratikotasun horretan nabardura bila hasten da orduan, ezinbestean, jo eta aspertuko ez bada. Eta ze ederra, nabardura hoiek atzematen hasten zaretenean. Gaurko filmera berriz etorrita, Claire Simonen Bune de Zigaike Mua, frantsesez bereziki izenburu imperatiboa duena, ez? Eta bitxiki aldatu diotena bai ingelesez, bai gaztelaniaz, beste erabateko izenburua jarri diote amableagoa, ez? Durasi buruz hitz egin nahi dut, edo, ez? Baina ez, jatorrizkoarekin zerikusirik ez dauka. Egia da, filma oinarrituta dagoela, Jan Andrearen liburuan eta liburuaren izenburua dela durasi buruz hitz egin nahi dut. Beraz, justifikatu dago hain batean, baina jatorrizko izenburua izatea Bune de Zigaike Mua, hombre, ezberdina da, ez da. Uste dut hori ere esaten genuenean hizkuntzatik nola ondorio batzuetara iristen garen eta nola itzultzen dugunean izenburu bat ez garen ausartzen geure hizkuntzan, frantsesez bestea iritsi den ondorio beretara iristen. Ez gara bakarrikari itzultzailearen mugez, ari gara mundu ikuspegi batez. Jan Andrearen konfesio elkarrizketa luze bat, ikusiko dugu, aurreratu dugun bezala. Eta argitu behar da, nola hasten den, ez dugu gehiegi aurreratuko, baina Jan Andreak durasi zion miresmenetik hasi zela, beraien arteko harremana, ez? Beraz, asimetria gotor eta konponezin batetik abiatzen da bien arteko harremana. Bat idazle gaztea da, bestea edo idazle gaia, bestea da idazle kontsagratu bat, bat da gaztea, bestea ja adin batean aurrera doana. Beraz, Jan Andrea da durasen miresle bat. Bere liburu guztiak irakurri ditu eta entzun ditu bere hitzaldi guztiak. Beraz, Jan durasen berunezko itzalaren biktima da. Durasekin duen miresmenaren edo konplizitatearen biktima da. Nola funtzionatuko luke filmak Duras gizonezkoa balitz eta Jan Andrea emakumezkoa? Gero izango ez dugun kolokiorako galderak dira hoiek. Filmean aipatzen da, pasioa liburuak bezain fikziozkoa eta boteretsua da. Pasioa liburuak bezain fikziozkoa eta boteretsua da. Horra hor Durasen egia. Bere bizitzan goiz egi jada, berandu dela, konturatzen den idazleak, biak berdindu nahi ditu, pasioa eta liburuak, bizitza eta idazketa. Eta ez bakarrik berdindu, berdindu eta biluztasunaren edo transparentziaren efektura ekarri nahi ditu. Biak ala biak, pasioa eta liburuak, fikziozkoak eta boteretsuak direla esanez. Biluztasuna, transparentzia, bai, nahi baduzue, bai. Baina transparentzia literaturan ia beti da kalkulo bat. Ez gaitezen engaina. Zineman berdin. Gardentasun itxura. Ofizioak ematen duen gezurra da. Irakurle edo ikusentzule onberak irensten duen amua. Ez dugu baina filmeko konfesioa orain aletuko noski. Bakarrik esan Suo Maglo aktorearen ezurma mitzemaila benetan ikusiko duzu dela azpimarratzekoa. Bai eta modu askoz isilago eta neurtuan bere konfesioa jasotzen duen kazetariarena, lehen aipatu bezala Emmanuel Deborena,
entzule erne eta liluratu bat, bere entzuteko gaitasun hutsa, bere arreta, bere desio eta kezken proiektzio bihurtzen duena. Hori oso oso gauza zaila da aktore batentzat. Eta honek lortzen du. Durasen filmeak austeroak dira, eta norbait pentsa lezake austerizidak ote diren. Hau da, ez ote duten beren buruaz beste egiten soilaren soilez. Hori berori ordea, Durasen kaligrafia zinematografikoaren ezaugarri behinenetako bat da. Eta horretaz konturatu nahi duenak, askiluke gaur ikusiko dugun filmarekin osagarri diren, edo zerikusia duten beste bi film berrikustea, Durasenak biak hauek, Lom Atlantik eta lehen aipatu dugun Agataren irakurketa mugagabeak izenekoa. Bietan agertzen da Jan Andrea, baina hauetan agertzen da benetako Jan Andrea. Durasen filmak zer dira funtzean? Badira, lo egin ezin duten pertsonaiak, zigarro bat bestearen atzetik erretzen dutenak, sasoitzkanpoko hotel mortuak, eroetxe diruditen bainuetxeak, eta bainuetxe diruditen eroetxeak, eta leio ondoan hausnartzen duten pertsonaiak, eta utxa, eta utxunea, eta utxarteak, eta goizegi jada berandu den ustea, eta ziurtasuna. Izaera austero hori aipatu duguna eta antzezlan bat dirudiena batzuetan, nagusitzen da Claire Simonen filmean ere, eta soilik hasierako kantuan, ez dugu esango ze kantu den, baina kantu horretan bai almentzen edo baimentzen dio zuzendariak bere buruari nolabaiteko gestu ironiko xamar bat egitea gero datorren guztiari. Garrantzitsua da jakitea Jan Andrea den benetako izena etzela Jan Andrea egiaz. Jan Andrea zen Jan Leme eta Jan Andreari Jan Andrea izena jarri zion Marguerite Durasek berak elkar ezagutu zutenean. Beraz, Durasek bere maitalea bataiatu zuen, demiurgoaren bertutez eta botere jainkotiarrez, eta esan zion, Jan Andrea, izen hori bai, behin entzun da, jende guztiak gogoratuko du. Izendatzen gaituenak badakigu sorgindu egiten gaituela. Gogoratu bestela Euskal Esamoldea, izena izana, edo bestela gogoratu Luca Guadagninoren film horren izen burua Call Me By Your Name. Ez, sorgintzean gaitu izendatzen gaituenak. Durasek ezarritako izen horrekin sinetuz Jan Andreak sinatu zituen bere liburu guztiak. Baina garrantzitsua da argitzea Jan Andreak ez zuela sekula lortu idazle bezala ibilbide emantzipatu, esanguratsu eta propio bat, eta hil arte bizi izan zela, Durasen itzalaren pean, Durasi buruzko idazkiak izaki puska hundiz, bere lanik estimatuenak. Beraz, Jan Andrea, Jaun Andreok, Durasen avatar bat bilakatu zela, pentsaliteke agian, hemen dago beraz, eta hauxe da aurkezpenaren amaiera, gonbidapena, datozen 85 minutuotan, maita ezazue soilik ikustera zoazten filma, tarteka zirraragarria eta tarteka arnasezina, Durasen benetako etxeko airea. Mila esker, eta gozatu.